Gaur dakagu desfile bat, damakigu denbora pixka bat antolatzen. Gea hemen dauden ostalaritzak eta dendari batzuk erabaki gendun pixka bat animatzea plaza hau, pixka bat dendari txikik oain egu berri datoztela, pixka bat ambientatzea eta jendeak ikusi dela animatzen gehala eta gauzak prestatzen ditugula. Ilusio pila batekin da zer gertatzen da. Bere denda bakoitzak egin behar du bere desfilea, orduan sorpresak egongo dira, berez ez dakigu bakoitzak zer atera behar duen. Bakoitzak antolatu du berea, bere musikakin, lehenengo aldia da, ez dakigu nola aterako dan, oso urduri gaude, eman dugu 100%, ez 100% eta ikusiko ez ateratzen da. Herri bartzaigu urdai azpiko mozten duen mutil bat, gero jarri behar dugu zozketatu behar du afari bat, bi pertsonantzako kakonean, beraiek bai pixka kolaboratu dutelako, gero tabernari guztiak bere kamarero kapainapen jarriko dira eta zerbituko dituzte mailak, eta hortaz gain, udaletxeko bai utu dizkutu aulkiak, pixka bat gehiago ikusteko, animatzeko, eta hori da gehien bat, goxoki dendakoak ere jarri behar dituzte frutu lehor batzuk, esan dizuten pixka bat denak jarri behar dugu guretiken parte bat, eta egin dugu pixka bat hola, lehenengo aldia izango da eta usten dugu hurrengo urtean hobeto izango dela. Gehien bat denda txikik ere bai, ikusteko denda txikia hemen herrin indarra aktu nahi dula eta gure gauz gehienak erakusteko goain egu berri datozte eta goatozteko pixka bat nun itera dauzkaten erosketak, ez da kanpoa jun berrikan. Plaza bakarriken ez, ingurutako ere bai badaude denda batzuk.